Ikusentzuleok esan ditugu gaurko saioa, motxagoa izango dela, baina ekarri ditugu gai batzuk aipatzeko eta hasi bertsolaritzarekin hasiko gara, izan ere datorren astean, hilaren 25ean hasiko dira Gipuzkoako bertsolari txapelketarako sailkapen faseak Eskoriatzan hain zuzen, eta aurtengoan gainera Gipuzkoako bertsolari txapelketako fase hauek Debagoienako kutsuerekin etorriko dira, izan ere 9 debagoiendar izango dira sailkapen fase horietan, eta txapelketak ere, Eskoriatzan ez ezik beste herri batzuetan ere egingo dira sailkapen fase horiek, eta gainera 50 urte betetzen dira Gipuzkoako lehen bertso eskola sortu zenetik Eskoriatzako Almen ikastolan. Efemeride horri buruz hitz egiteko eta txapelketaren nondik norakoi buruz jakiteko, gurekin dugu platoan Beñat Azaldegi. Arratsaldeon, Beñat. Arratsaldeon. Aipatu dugu 12. izango da okerrez baldin banago aurtengo bertsolari txapelketa, irailean hasiko dela, baina esan dugu sailkapen faseak oraintxe datorren astean, hilaren 25ean, eta 12. jada urte luzez doan txapelketa hastear da, beraz. Bai, gaur 8, oantxe hitz egiten ari ginen, hasiko dala, aurtengo Gipuzko bertsotan sailkapen fasea, eta egia esan, desiatzen gaude, apirilean 25etik ekainaren 2 20 saio ez gozatzeko aukera izango deulako. Itxaronaldi luze baten ostean, 5 urte eta gero gatoz gainea, eta are gogo eta ilusio gehiagorekin egia esan. Pandemia bat edo tartetik horrek atzeratu uste okerrez baldin banago, urtebeteko atzerapen hori, ez dakit, azken uneko nerbioak, prestaketak nola zaudete? Egia esan ilusio handiakin. Azken uneko prestaketak eta asko dira, baina nik uste ilusioa gailentzen zaiola horri guztiari. Zortearekin gabiltza gainean ikuste du, zortearekin edo nabaria gogo bat badagoela, jendeak baduela gogo bat txapelketarako ere, sarreren salmentan esate baterako ikusten ari garelako hori, eta horrek lanari aparte ilusioari ematen dio garra, eta ondo, kontentu gaude, oso kontentu gaude. Horrengoan gainera 5 urteko etenaldi horren ostean, uste dut berrikuntzarik ere baduela aurtengo sailkapen fase honek behintzat. Bai, garbi genuen 2021 batean COVID-agatik txapelketa nagusiak atzerapen urte bat izan zuen, eta hortik etorri dira herrialdeetako txapelketen atzerapenak. Gureak esan bezala 5 urte ostean egingo orain geldialdia, behingoz iritsi da, eta garbi geneukan mimo handiz edo gogo handiarekin prestatutiko zerbait izan beharko zela. Horrez gain, Almeneko bertso eskolaren 50. urteurrena ere baliatu nahi dugu, bertso eskolei omenalditxo bat egiteko, ahalik eta txapelketa sozialena egiteko, denboran ere luzatzeko saiakera egin dugu, eta komunitate kutsu bat emateko ere baliatu nahi izan dugu txapelketa. Horregatik berrikuntza batzuk bete ditugu, eta nagusinak guaingo sailkapen fasean izango dira. Sailkapen fasea 2 itzulitara jokatuko dugu aurtengoan, azkenengo edizioan etzen horrela izan. 2 saiotara egingo ditugu, 20 jokatuko ditugun saio guztiak. Lehen itzulian, apuntatu diren 74 bertsolariek saio batean kantatuko dute, tokatzen zaien saioan kantatuko dute Gipuzkoako herriren batean, eta lehen fase horretatik 74tik 58 sailkatuko dira bigarren fasera. Bigarren fase horietan 8 saio izango ditugu, eta 58 horietatik 34 lortuko dute azkenik Gipuzkoako udazkenean jokatuko den Gipuzkoako bertsolari txapelketarako txartela. Hor bai luzatu dugu, gure intentzioa bazelako geografikoki ahalik eta herri gehienetara iristea, bertso eskolak aktibatzea, bertso eskolak irautea, saltsa sortzea, eta mugimendua sortzea azken finean, ez? Bikain, aipatu duzu, aurtengo faseak bi fase modu izango dituela, sailkapen fase horrek 74 bertsolari, ondoren lehiaketan sartuko diren beste 14 ere izango dira. Hastear da txapelketa, zaila izaten da aurre ikustea nolakoa izango den, baina Gipuzkoako bertsolari txapelketa oroar nolakoa aurre ikusten duzu, Nik uste politia, eta gainera bertsogintza aldetik ere maila
onekoa izango denaren itxaropena dut. Badaki jendea desiente eta mimoz gu ari garen bezala, jendea bertso eskoletan mimoz prestatzen ari dela, eta seguro egin duten lan hori plazaratzeko gogoarekin ere izango direla. Aurreikuspen asko oraindik emaitzei dagokienez eta ezin dira egin, ez zaizkit gehiegi interesatzen ere, baino jendea gogotsu dagoela badakigu, entzuleak ere gogotsu daudela badakigu, eta horrek guri txapelketa bera positiboa izango denaren aurreikuspen bat eragiten dugu. Ondoren etorriko dira zenbakiak, txapelketak bestela ere badauka zentzu horretan kutsu oso serioa, aurten entzuleari eta bertsolariari gozatzeko aukera eman nahi diogu, eta hori gertatze bada, ni oso konforme geratuko naiz behintzat. Ja, zuk esan dakoa gertatzen den, goazen orain sailkapen fase horretara etortzera, eta gehiago debagoienera etorriko gara, esan dugulako eskoriatzen hasiko dela, eta guztira 9 debagoiendar arituko direlako sailkapen fase horretan, izenak esango ditut, Jon Mata, Aize Arana, Oiana Arana, Aitor Tatiegi, Maider Arregi, Urko Arregi, Urko Egaña, Martin Berrizbeitia eta Ane Zuazubiskar. Ezagutuko dituzu, pentsatzen dut, 9 dira, zifra nahiko potola debagoinarentzat. Bai, emari handia, Nolako bertsolariak, nolako lehiakideak ikusten dituzu hor? Askorekin esperantza handia jarreta daukat, badira batzuk errepikatzen dutenak, badira beste batzuk txapelketan lehen aldiz kantatuko dutenak, baina, nik uste asko dutela ondoren udazkenera iristeko aukera, edo gutxienez sailkapen fasean lehen fasea pasatzeko aukera. Esango nuke guztietan, datuei dagokienez ere, akaso Maider Arregi izan daiteke aukera gehien dituena, batez ere orain dela 5 urte final aurrekoetatik txapelketako final aurrekoetatik oso gertu gera duztelako, baina badira beste asko ere oso fuerte datoztenak, Arana Tarrak, Arana Aizpak okurtzen zaizkit, Ane Zuazubiskar ere okurtzen zait, eta bai, esperantza handia, eduki ezazu esperantza eta seguro jendea iongo dela pasako dana. Ikusiko dugu nola joaten zaien, 9 dira, baina esan dugu, aurtengo sailkapen fase honek debagoienarekin lotura estua duela, ez soilik 9 bertsolari egongo direlako, baizik eta eskorietzan hasiko delako, ondoren Oñatin amaituko da lehen fase hori, Elgetan ere saio egongo da, Antzulan ere bai, aurtengo Gipuzkoako bertsolaritza txapelketak lotura estua du debagoienarekin. Bai, eta aurrez aipaturiko almeneko bertso eskolaren efemerideari dagokionez, nahita edo aurrez pentsa dute eginiko zerbait da nola baiteko omenaldia egin nahi diogulako efemeride horri, ez? 50 urte dira, akaso transmisioari dagokionez eman daiteken urrats garrantzitsuen eman zela, aurrei bertsotan erakusten hasi zitzaizkiela orain dela 50 urte, eta horrekin zerbait egin behar genuela argi genuen, eta zer gutxiago, eskoriatzen hasi, Oñatin bukatu, eta eskualde honetan egon eta gauzak egitea baino. Aitortza moduko bat egin izan diozue beraz, efemeride, aipatzen ari garen efemeride hori, zer suposatu zuen duela 50 urte lehenengo bertso eskola hori, Gipuzkoako bertso eskola hori sortzeak? Aurrez aipatu bezala, transmisio dagokionez gertatu ziteken gauzik potenteena izan daiteke. Ordura arte bazegoen pentsaera bat, berez eduki zezakeen bertsotan jakitea edo ez jakitea, berezkotik zetorren zerbait zela. Xanti Parragirre, Patxi Goikolea eta Juanito Akizu haiek ziurtatu zuten ez erakutsi zitekela, transmititu zitekela, eta hortik sortu zitekeela oinarri bat, ondoren bertsolaritzaren eustazpia edo oinarri izan dena. Beraz, orain dela 50 urte gertatu dena, bertsolaritzaren transmisioari dagokienez, orain arte egon den gauzi potenteena izan da, eta oraindik ere gaur egun hortan oinarritzen gara. Euskal Herriko bertsolari elkartea eta herrialdetako elkarte guztiak. Ikusten ari gara, gero eta bertsolaritza eskola, gehiago ez dakit, baina bai txikitatik edo transmisio hori egiten dela, zeuk aipatu moduan, gaur egun nolako panorama, nolako mapa dago Gipuzkoan behintzat, eta debagoenean kasu honetan, bertsolaritza eskolei dagokionez.
hezkuntzara autuan lan eskerga egiten ari gara herrialde guztietan, bertsolaritzaren transmisioari dagokionez, eta eskola Gipuzkoako eta Euskal Herriko eskola gehienetan gaude bosgarren, seigarren, LH-en bosgarren eta seigarren mailan eta DBH-en ere batzuetan, eta hori antzematen da ondoren datozen bertsolarietan. Baina egia da eta Gipuzkoara etorrita bertso eskolen egoeran, batez ere COVID-aren ondotik, geldialditxo bat ere nabaritu dugula. Eta, bueno, aurtengo txapelketan geldialditxo horri buelta emateko abagunea aprobetxatu nahi dugu. Izan ere, pandemiak soilik plazan ez zuen eragina izan, bertso eskoletan ere eragina izan zuela iruditzen zaigu, eta txapelketak sortzen dugun uholdetxo hori edo olatutxo hori aprobetxatu nahi dugu horri buelta eman eta bertso eskola berriz ere berraktibatu egitezen eta martxa berriro hartu dezagun. Beraz, egoera ez da txarra, gero ez da jende gehiago ikasten du bertsolaritzari buruz, ez hori bertxotan, jende gehiago du informazioa, jende gehiago daki zer den, jende gehiago egiten du bertxotan. Baina jada bertso eskoletara etorritan geldialditxoa nabaritu dugu adin guztietan. Eta, bueno, 5 urte ondorengo aukera aprobetxatu nahi dugu, hori olatua hartu eta martxa hartu dezagun. Oinarria izan zen duela 50 urte sortu zena, orain esaten duzu pixka bat, geldialdi horretan dagoela, suspertzea nahi duzuela berriz ere, nolako garrantzi izango dute bertso eskolek, kasu honetan, aurtengo txapelketa honetan, zertan arituko dira? Bueno, lehenik eta behin masa soziala jartzen, beraie gabe ez dago ez bertsolarien aldetik, ez antolakuntzaren aldetik txapelketa bat egiterik, pentsa ze garrantzia dutenez, beraie gabe ez litzateke ez zen posible izango txapelketa antolatzea ere, beraz, oinarrizkoa izango da garrantzia, ia beti bezala, horrela funtzionatu du eta horrela izan baita txapelketa antolatu den urte guztietan. Beraz, bai, funtsezko papela, eta aurten aparte, hori saiatu gara txapelketa denboran luzatzen, bertso eskolak martxan jarraitu dezaten, gauzak antolatu ditzaten, saioen ostean, pixka komunitate giroa eta elkarren artean aliketa gehien egoteko afari meriendak egiteko asmoa dugu, sailkapen fasean behintzat entzule, bertsolari, antolatzaile guztiak elkarrekin egon gaitezen, berriro elkar ikusi gaitezen, eta raton bat pasatzeko, eta hortik funtsezkoa izango da bere papera beti bezala, eta hori gure eskertza bestik ez daukagu, jende horrekiko. 50 urteko bilbide oso garrantzitsua egon da, gaur egungo egoera horretara iristeko, beste 50 urte behintzat irauteko zer egin beharko da? Oinarria landu, nik uste dut, eta oinarrian landu, eskoletatik hasita helduen bertso eskoletaraino, bertsoaz eta bertsogintzaz gozatu, zorionez baditugu hainbat eta hainbat gozatzeko moduko hainbat bertsolari, eta Gipuzkoako txapelketan ikusi besterik ez dago. Eta horixe bertsoari heldu eta oinarriari heldu, eta horrekin gozatu. Eta, azkar azken bi galderatxoak agian, jada, etorriko gara gehiago txapelketara berriz ere, non egon daiteke gakoa, eta labur, zaila da esatea, baina favoritoren batzuk, edo agian egongo dira, udazkeneko final horretarako edo txapelketa horretarako. Gakoa nik uste dut, lehenengo saioan ez eroitzean izango dela, sailkapen fasean, bi fasetaz hitz egiten ari garenez, bi faseetako gehiketa eginda sailkatu zaitezke txapelketara, sailkatuko zara txapelketara. Beraz, lehen saioan ez erortzea garrantzitsua dela iruditzen noski, baina egia da bigarrenan egin gabe ere ez zarela pasako. Orduan, gakoetako bat ez erortzen egongo da, hor bai, eta nahiko erregularra izaten, bi faseetan. Bi fasetan erregularra izan da, sailkatzeko aukera dexente egongo dira. Niri oso zaila iruditzen zaite. Hala ere, 74tik, objetiboki, 34 izango delako sailkatuko direnak. Hau da, erdia baino gehiago kanpora geratuko da. Baina,
alaxi daba. Ea, zuk izan dako horiek kontun hartzen dituzten bertsolariek eta alaxi egiten dute. Seguro asko ni baino gehiago pentsatuta egongo dira horretan, zorionez, eta baino bai, zailtasun hori ez, 74tik 34 soilik, sailkatuko dira. Oso ondo bainat, mila esker gurean izateagatik, txapelketa hori ondo joaten den, 5 urteko itxaronaldi horren ostean, animo guztiak gure aldetik eta adi jarraituko dugu. Mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei.